Gernikako menditxo domuino baten gainean Juntetxa eta Gernikako arbola daude. Zuhaitzonen azpian aritza, hain zuzen bizkaitarren ordezkariak biltzen ziren akordioak hartzeko. Arbola honen azpian Bizkaiko legeak idatzi ziren 1876 urtera arte. Demokrazia, askatasuna eta errespetoa lantzeko modu bat zen, eta fama zuen Europa osoan. Iparragirre musikaria eta poeta abesti ospetsua asmatu zuen. Gernikako arbola hain zuzen ere. Bizkaia Gaztelako erreinuan sartu ondoren, erregeak Gaztelarrek joan behar zuten Bizkaiko foruak, edo lege, edo iturak zaharrak errespetatzeko. Momentu hartan, juramendua egin behar zen arbolaren azpian. Francisco de Mendieta margolari bat zen eta adibidez El Besamanos koadroa egin zuen. Fernando Katoliko errege bat zen eta 1977 urtean egin zuen foruen juramendua, esate baterako. Gerra Zibilean Kondor Legioko hegazkinek erabat suntsitu zuten Gernika. 1927ko apirilaren 26an. Hegazkin horiek Hitlerrek bidali zituen Francoren armadari laguntzeko. Lau ordutan Alemaniako hegazkinek erabat suntsitu zuten Gernika. Esperimentuzko egintza horren bitartez, hasiera eman zitzaien ondorengo gerretan hain ugariak izango ziren sarraskiei. 1976an Gernikaren sorreraren 6. mendeurrena ospatu zen. Ospakizun horren oroigarria dugu Foru plazan dagoen Dontegioren monumentua, Agustin Herranz arkitektoaren gernikarraren lana. 1987an bombardaketaren 50. urteurrena ospatu zen hiri Montirien munduko elkartearen aurrebiltzarrekin batera. Ospakizun hori gero Madrilen egin zen eta mundu osoko ordezkariak bertan bildu ziren. Harrezkero Gernika Lumo elkarte horren barruan dago. Hurrengo urtean 1988an Eduardo Zillidaren gure aitaren etxean monumentua inauguratu zen, eta 1990an horren ondoan Henry Moore eskultore ingelesaren Lar Figurin de Selter lana jarri zen. Bi monumentu horiek Gernika Lumo bakearen hiria adierazten dute. Gernika bakearen simboloa izeneko ikurra oinarri buruturiko jarduaren ondorio zenbait hirieriko zenidetzeak egin dira eta lankidetzerako konpromesuak hartu dira kulturan, hezkuntzan eta industrian. Belga, Katalunia, 1986an. Braunschweig, Alemania, 1988. Iboize, Idaho, Estatu Batuak, 1983. Gaur egun, Gernika Lumo, 15.568 biztanleko hiria. Herri aberatsa da zerbitzuetan, industrian, kulturan eta hezkuntzan. Eta etorkizunerako zutabe sendoak ipintzeari ekintzen dio. Gerra Zibilaren ostean eta bombardaketak zela eta alde hau suntsituta geratu zen, guztiz desegin da. Horregatik udaletxea, arte eta lanbide eskola, epaitegia, postetxea eta telegrafoen eraikinak berreraiki behar ziren. Eraikin horiek guztiek plaza bat inguratu behar zuten, eta hor bertan egin zuten. Smith izan zen desinatzailea. Plaza karratua da, oso polita, arkunpak ditu inguruan. Brizan zen desinatzailea. Lurra arriskoa da, tilo neuskaldu hona da. Hor, erdian plazaren erdian
teioaren estatua dago. Bere izan zen Gernika biribildu sortu zuena. Dorre bat handi bat, udaletxean dorre bat dago, eta goian erlojuan. Agustin de la Herran Bilbo 1922 da, 1976 han egindako obra honen egilea 1376 han eratutako hiribilduaren oroimenez eskatu zena. Eskripzioetan dionez, Gernikaren fundatzailea Ontello kondeari eskainoa a Don Tello, fundador de Gernika, monumentuak ondo bereizitako, baina elkarri lotutako bi zati ditu. Eskulturaren oinarria zuhaitz enborra bezalakoa. Ereñoko marmolezkoa, Bizkaiko merindadeen eskualdeen izenen brontzezko inkrustazioez eta goian brontzez ere garai hartako jantzita doan jarrera noble eta hieratikoan dagoen Ontelloren figuraren multzoa. Indarraren eta legearen alegoria gisa kubatean espata eta bestean pergamino bildua ditu. Hiribilduari hirigutuna emateko jarreraren adierazle. Museo hau lehen Gernikako paitegia zen, plaza batean dago, udaletxe ondoan. Gernikako historiari buruzko museoa da. Bertan gertatu diren gauzak historian zehar ikus ditzakegu. Besteak beste Gernikako bombardaketa 1937ko apirilaren 26an izan zena. Bertan ere demokrazia foruak eskatasuna eta bakearekin zerikusiak dutenak erakusten da. Gernikako izena mundu osoan zabalduta dago. Gaur egun bakearen simboloa da, bai bombardaketa dela eta bai Picassoaren kuadroagatik. Ordutegia. Astelehenetan itxita egoten da munduko museo gehienak bezala. Astelehenetik larunbatera goizeko 10:00 ordubietara eta arratsaldeko 4:00 7:00. Igandean 10:00 ordubietara. Nagusiak 4 euro, jubilatuak, lanik gabeak, ikasleak eta familia ugariak 2 euro, 13 urtetik beherakoek ez dute ordaindu behar.